Egunon, ongi etorriak, gaur dantza ikastaroaren aurre matrikula orkestera gatoz. Ekimen hauek orain dela urte asko kultur departamentutik sustatzen ditugu eta hemen gaude kulturetxeko dantza aretoan. Egunon denoi, 2025-26 ikasturteko dantza eskolako aurre matrikulazio kanpaina orkestera etorri gera. Aurre matrikulazio kanpaina ekainaren 9-tik 16 bitartean izango da. Aurre matrikulazioa izen ematea egiteko, presentzialki Manuel Lekuona kulturretxean 9-tik ordu batera bitartean egin dezakezute, eta bestela arratsaldean atezaintzan formulario hartu eta bertan betez. Sinadura elektronikoa izanez gero, erregistro bidez ere sartu dezakezue. Horren ondoren, matrikularen baieztapena etorriko da. Baieztapena irailaren 1-tik 8 bitartean izango da. Gerora norbaitek izena eman nahiko balu, kontuan izan plaza libreak egon barko liratekela, eta plaza libreak balira, irailaren 16-tik 19 bitartean jakinaraziko genuke edo zabalduko genuke ezohiko epe hori. Eskerrik asko eta animatzen zaituztegu apuntatzea.